Horretan hasi zen, etorri ziren, gudarizek, bazaran sartzen dauzela, ja abaino dauzela eta gure modu urten, urte dako. Da gure aite bai ez, june biule, gure amak ez, guk egin ez eko ez totzeko bebinik egin, da guzko ez zinora ez. Da nire ez tiepe, bai ez, zagetzea gauzak egin ziela, antrai odozkin da, bai ez. Da bueno, nire amak eukibar, nire bat ez jarrena, galdako nesko dute, basari bategar, basari ezer. Horretan. Da, bueno, goizan horretaraino, da, alpentzauko zarek. Da, nire aiten lehengozina bat, eukezan urtizek, bueno, behiek. Da, ez bane, zer erratzen etxikoan zan, izortan. Da, ipine urtize, da guetan uminek, nire gogoratzenaz, zorotaraino, urtizek nekazarete. Da, gure ama eta beste guetanako inez, zorontzaraino. Da gero, zorontzan, junginen trenera, juteko galdako da. Da, nentero ginen, zer bat zauzen gerniken, bizperan. Zer egin ze. Guk ezken dukakin, zer zauzen. Ikusten egin duzua juntakun, abioik eta atzera bultaka utxik eta atzera betera jutzen ziren, da utxik eta hori bueltan. Da, nentero ginen zelan, erre biela eta bala purtu biela gernika. Da orduan kongine, galdako da. Da galdakon, nire lehengozu bat, da nire lehengozinen gizora, are begon ziren ja. Egon ziren, zalezaten da, voluntarioz. Da depe falta ziren, da hane soliuben edo zodupen edo jauzi ziela. Bueno, lehen dokoe, paso ginen galdakon, ez izan abe. Galdakon beste bombardeo bat okatu jatzuen? Bai. Gogoten ginen, hane ginen zan, kamino nazpizen, alde bizetik ibili horrek zakuek, eta kamino nazpizen egon zartzen gizuen. Da, hano ginen bai. Baina gero, ez baduzien nire lehengozuek, jone biula bilbora. Aber, bilbadoz bazuzore, agarruk dauzen, eta jumina bilbora. Da bilbobe, guarde guztiak hartu den duzen be. Hanbe bai? Bai, ja. Bilbora lehengozinen bizizaten? Nire lehengozuek iguan noizie, jenarrok iguan noizie, anatxurin, danu ginen anatxurin. Da, ja, pasau, zubize, zaranton zubize, egon ziren, ibilen dinamite ibilen egon ziren, pasetako, eta prezo guize ginela, azkena pasau inole, zaberra juteko. Da, hame bombardeo gozan, jibajan, beste bat. Eta noraino aliatu zinen Santanderren? Santanderreraino bertaraino? Ez Santanderra, beti leku guztian dauz, granujak. Eta granuja batek, gure ama, aztinerotiko da etxean bat, berro bezala nahitie, leheko pisue, da, gure ama, komentzen dute june ginen dara. Da, han egon ginen nire leheko zuegaz, Pablo bat ezabaitu zanagaz. Pablo nentiarekin ez da? Osa, Santanderren ikusi zen duen aborkan azkeneko. Bai, da, nire aztie, beti gabe ibiletan soldoekin. Da, gozoiletza ama, beti ibilezien Santanderren, ikusten Santander, da nioten itzen gire hotxien. Da niko goratzen azkale goza, jaten gugaz. Eta orduen, zu goguendeko zu Pablo, zure Pablo Gudarizi ikusi zenula Santanderren zuen etzien egon zala bazkaltzen. Ikusten no, además, sombrerure, Gudarizi leukien ikibide sombrerure, ikusten no, apurtzu bat tartajo esan aporet.
eta esaten gure gaien izamari, guri egin dago. Guri egin dago. Ja, antes engañaute total.